Kaixo lagunak, mila esker hau antolatzeagatik, seminario hau antolatzeagatik eta mila esker gonbidatzeagatik. Eskerrak ere, bereziak eman behar ditut, modu digital honetan nire hitzaldia egiteko aukera emateagatik. Nire kasuan hitz egingo dut Gernikari buruz sinbolo gisa. Egia esan, gaur egun Gernika da Euskal Herriko ikur guztien arteko nagusienetariko bat. Gernikako arbola eta arbolak irudikatzen dituen ideia guztiak. Ikurraren arroak 17. mendetik ikusgarri ditugu. 17. mendearen hasieran Francisco Mendietak egin zuen bere margo famatua gaur egun juntetxean dagoena, non adierazten du nola Fernando Katolikoak zin egin zituen Bizkaiko foruak. Berez, margoa ez dago guztiz zuzen horretan, berez Isabel zen Gaztelako erregina eta hortaz Bizkaiko jauna, ez Fernando, konsortea, baina alatu guztiz ere, garai hartatik, 1609 hasita, badugu Gernika dagoeneko eta arbola noski, herri demokraziaren, demokrazia representatiboaren ikur moduan. Garai baten, kuadroak berez aipatzen duen moduan, herriak zuhaitz baten azpian biltzen zen, eta hortiak ateratzen ziren herri horretan, urtetan, mendetan ere, indarrean egongo ziren lege horiek. Eta ideia hori hartu zuen, mende bat geroago, Rousseauk, 1772an bere liburu famatuenetariko bat argitaratu zuenean, kontratu soziala, bertan, Gernika izena aipatu gabe esaten du nola herri batek egiten dituen bere bilkurak zuhaitz baten azpian garai hartako gorteek eta zituzten ondasun eta guzti horik gabe, eta horrela nola demokrazia osasuntsu bat sinplea ere izan zitekeela. Hori izan zen Rousseauren ideia. Horrek adierazten du garai horretarako baita Gernikak bazuela dagoeneko pisu bat ikur moduan. Bai Euskal Herrian, baita ere nazioarte mailan. Hortik aurrera, 1810an William Wordsworthek idatzi zuen bere poema famatua, Gernikako arbola, eta kokatu behar dugu bere testuinguruan. Garai hartan, 1812an Napoleoneko gerraren azken 2 urtetan gaude, eta Europa osoa dago Vatikano baten aurrean paratuta askatasuna aldarrikatuz. Hortan, Gernikak ere indar hartzen du eta ikur moduan adierazten du Wordsworthek nolabait esateko askatasuna irudikatuz. Dikotomikoa balin bada ere, hori baino urte batzuk lehenago, konbentzioko gerran, soldadu frantziarrak hortikan pasa zirenean iraultzaileak Gernikako arbolaren hostoak jantzi zituzten, haiek irudikatuz, euren buruak irudikatuz, askatasunanen borrokatzaileak bezala. Hortaz, ikurra bi aldetara, jokatzen du askotan ikur guztietekin gertatzen den bezala. Gernika askatasuna eta nagusiki foruen ikurra bilakatu zenean, eta azpimarratu behar dugu, batzar gehienek zituzten, arbolak Euskal Herrian, asko eta asko galdu dira, edo arrastua galdu ditugu, arbola askoren arrastua, baina oso arrunta zen, Euskal Herrian, 16. mendean, herri bateko batzarrak zuhaitz baten azpian biltzen. Etzien biltzen, hau da, bilkura osoak ez zuen noski ez zuten gauzatzen arbolaren azpian, eta toki ezberdinetan, baina beti ere zin egitea normalean zuhaitz baten azpian egiten zen, hainbat eta hainbat herrietan. Gernika bilakatu da arbola guzti horien simbolo bat, ikurra. Eta horrela, heldu zirenean karlistadak, lehenko karlistada, Gernika zen noski, karlistendako hiriburu antzeko bat. Karlistaren kausaren hiriburu. Eta liberalek hori bazekiten. Orduan, 1835an, Espartero generalak agindu zuen Gernikako arbola moztea, juntetxea suntsitzea, herri osoa erretzea
eta kartel bat jartzea, toki horretan, non irakurriko zen Aquí fue Guernica, hemen izan zen Guernica. Zuntzipen orokorra alderdi liberalaren lelopean, fueros y petróleo. Foruekin egin behar dena da, foruak errek. Hori izan Esparteroren naia. Bigarren karlista da, antzekoa. Hortaz, 19. mendearen ibilbide horretan, Gernika ez bakarrik askatasunaren ikur bilakatu zen, baizik eta sendotu zen ikur hori, baizik eta baita ere foru zalearen, alderdiaren ikur. Eta noski alderdi liberalaren kontrakoa, kontraikur edo objektiboa, kasu honetan bezala. Eta horrela, heltzen gara 19. mendetik 20. mendera. Egun urte geroago, 1855-etik 1927-a, Gernika suntzitu zuen Legion Kondorrak Francoren agintepean. Zergatik Gernika? Gernika simbolo bat zelako, ertzainaren simboloa, garai hartako ertzainaren simboloa, ordurako ja Gernikako arbolaren ostoa bazan ikur importante bat Euskal Herri osoan. Gudariek naiz eramaten zituzten ikurrak, Gernikako arbolaren ostoarekin, eta bar. Eta bombaketa hori, izu bombaketa izanik, deuseztu bertzuten toki bat, non, kasu honetan arerioaren, Euskal Ejertzituaren borrokatzeko borondatea puskatzen zuen, eta hura Gernika izan zen. Hori, nolait esateko ikur izate horrek bilakatu zuen Gernika helburu, muga edo objektiboa. Eta Gernika bombatu zen, herria desagertu zen, baina zuhaitza arbola etzan erre etzan desagertu. Zergatik? Durangoko bombaketaren ostean, martxoaren 31an gertatutako bombaketa horretan, oda, Gernikakoa baino hilabete bat lehenago gertatutako bombaketa hori, izugarri latza izan zen, eta eratu zituzten protesta asko karlistek Nafarroan eta Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian ere bai, baina noski Nafarroan eta Araban gehiago, Durango herri karlista baitzan, eta bombaketaren ostean, karlista askoren sufrimendua erakarri zuen noski auziak. Hortaz, Gernika bombatzean kontu handiz ibili ziren, frankistek, eta ez zuten zuhaitza jo. Are gehiago, lehenengo karlistadan gertatu bezala, edo inkluso konbentziako gerran gertatu bezala, kasu honetan dugu simbolo bikoitza Gernika. Alde batetik zen, jaurlaritzaren eta nolabait esateko indar legitimoen ikur, baina bestetik baita ere karlistena, erreketeena. Eta ondorioz, Frankok erabili zuen ikur hori bere aldera. Guztiek jakingo zuten bezala, bombaketa eta gero, Molaren agintepean herria hartu zuten eta denbora batez izan duten guztiz itxita bompaketan gertatu zena ikertzeko eta aztertzeko. Baina egin zituzten gauzen artean izan zen guardia jarri zuten arrekete bat eta falangista bat Gernikako arbolaren parean, juntetxean, arbola babesten. Nolabait esateko garai hartako egunkarietan eta gertu izan zen lo que los rojos queman, Franco protege. Eta hura izan zen propaganda. Lo que los rojos han arrasado, Franco va a reconstruir. Franco, arquitecto de la paz, Franco, benigno, benevolente, eta gerora, Franco, hijo adoptivo de Gernika, eta eman zioten, jakina den bezala, Gernikako domina, urrezko eta deimantazko domina, diktadoreari. Hortaz, Frankok ere erabili zuen ikur hori bere alde. Noski, erreakzioa suestatu zen, hor dugu George Steer, Noel Monks eta Corman eta Watson erreportarien artikuluak, agertu zirenak bombaketa eta gero, eta bombaketa horien ostera Gernika bilakatu zen, ez ja askatasunaren lege zintzoen edo demokrazia partizipatiboaren ikurra, baizik eta gerrak dakarren ondamendiaren ikurra.
eta noski Picasso bere kuadroa markotu ondoren, ikur hori sendatu da, eta gaur egun nik uste guztiz sendo jarraitzen duela. Gernika gaur egun da alde batetik askatasunaren ikur, Euskal Herriaren independentziaren ikur, baina bestetik ere gerrak dakarren sufrimenduen ikur. Eta adibide polit bat dugu, 2003 urtean, Colin Powell, Estatu Batuetako estatu idazkariak defendatu zuenean, Nazio Batuen erakundean, Irak bombatu beharra, egin zuen atzean Nelson Rockefellerrek Picassoren kuadroaren erreprodukzioa oparitu zuena atzean zeukan. Eta bere prentsaurrekoa eman zuenean defendatzen bombaketaren beharra atzean zuen Gernikako, Picassoren Gernika, Gernikako sufrimenduaren ikurra den margo hori eta irudia. Eta itzela izan zen, mundu guzti zabalean zabaldu zen berri hura, argazki hori, baina oso denbora gutxian argazki guzti horiek zentsuratu ziren. Gaur egun izan ere ez dugu jatorrizko argazkirik, agertzen diren argazkiak dira montaiak, ez dira benetazko argazkia egun horretan hartutakoa, eta hortikan gutxira kuadroak kendu zuten berrikuntzak eta behar zituztela aitzakiapean eta eraman zuten Londresera. Londresen egon zen denbora bat, eta orain nik dudan azken berria bentsat da Houstoneko Arte Ederretako museoan dagoela Nelson Rockefellerrek eta Texasek duten lotura pixka bat adierazteko azpimarratzeko, baina ez dago Nazio Batuen erakundean ez baita posible gaur egun prentsaurre batean Gernikako sufrimenduko ikurren aurrean prentsaurreko bat egin. Hortaz, ikur importantea dugu, Gernika, ikur euskalduna, baina baita ere nazioartekoa. Eta, esan bezala, ideia legitimoak eta giza eskubidearen esparrokoak direnak. Nik uste Gernika herri gisa babestu behar dugun ikurra da, eta noski ikusi dugun bezala, historian zehar aldaketak eta gairatu duen ikurrak ere beste ikur guztiak bezala. Mila esker aditzeagatik eta nahi zuten arte.